zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman ditzala betiko bizitzara. Egin dezan otoitz, oi jainko, gizaki erorian eriotzaren menpean ikusi, zure seme bakarren etoreraz salbatu nahi izan duzu. Egizu, haren gizon egitea, humilki aitortzen dutenek, salbatzailearen bizi berrian parte izan dezatela. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Samuelen liburutik. Egun haietan, Anak Siloko jaunaren etxera eraman zuen Samuel. Eraman zituen baita 3 urteko zezen bat, zaku bat hiri eta zahari bat ardo. Haurra oraindik txikia zen. Zezena oparitarako hil zuten eta haurra Eliri eraman zioten. Anak honela esan zuen, ene jauna, ni naiz hemen zure ondoan jaunari otoizka egondako emakumea. Haurrau eskatzen nion eta jainkoak eman dit eskatzen niona. Horregatik jaunari eskaintzen diot, bere bizitzako egun guztietan jaunari eskainia gelditzen da. Eta bertan jaunak gortu zuten, jaunak esana. Erantzun salmoa, jauzika daukat bihotza jaunagan. Jauzika daukat bihotza jaunagan. Jauzika daukat bihotza jaunagan, jaikira nire bekokia jainkoagan. Jauzika daukat bihotza jaunagan. Etxaien aurka zabal mintzo bainaiz, zure laguntzaz posten bainaiz. Jauzika daukat bihotza jaunagan. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Mariak honela esan zuen, haundi esten du nire arimak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna, jainkoa baita nire salbamena, ikusi bai du mirabe honen ezereztasuna. Doatxo deituko naute gaur lanik gizaldi guztiek, haundiak egin bai dizkit ahal guztienak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenengana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak suntsitu ditu, bota ditu bere naukitik haundizkiak eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu gose zilenak eta eskuntxik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei alazien hitzemana, Abrahami eta ondorengoei betiko esana. 3 hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin eta gero etxera joan zen. Jaunak esana. Atzoko evangelioaren jarraipena dugu gaurkoa. Ama Birjinak bere ahaide Isabel bisitatu zuen, haurdun zegoela jakinda, eta une hartan nire aurrak traumataiatzailea jauzi egin zuen Isabelen sabelean, eta Agur Mariak guain errepikatzen ditugun hitzak esan zituen Isabelek. Eta gaurkoan Ama Birjinaren erantzuna dugu. Eta hain zuzen ere oso ezagun, oso otoitz ezaguna dugu. Magnifikata Ama Birjinaren bihotzetik sortutakoa. Eta batez ere, berak adierazten duena da, ez dela, bera, baizik eta jangoikoa, izugarrizko humiltasuna agertzen du Ama Birjinak, evangelioetan agertzen den guztietan bezala. Humiltasuna du, ez daugarrerik nagusienetako bat. Bera, salbatzailearen ama, bera,
horren emakume argia, horren emakume ona, ederra, bikaina, eta aldi berean umila, beti agertzen zaigu modu honetan. Eta berak esandako otoitza, bere bihotzetik sortutako otoitze derrau, ondi esten du nire arimak jauna, eta hola esaten du berak, handiak egin bai dizkit, ahal guztidunak, danak jangoikoari zuzentzen dazkio bere eskarrak, bere orazioak, eta ez bere burua goratuz, baizik eta jangoikoa goratuz, humiltasun handiz. Eta otoitza hau, orduan liturgia, errezatzen dugun pertsona guztiok, egunero, errepikatzen dugun iluntzean, bezperanetako orazioan. Horregatik oso otoitz ezaguna, sakona, eta mesede egiten duena da magnifikata. Eskatzen dugu bada, Ama Birjinari guk ere ikas ezaguna bere humiltasun hortatik. Ez dezagula gure burua goratu, ez dezagula sekulan gure burua bestei genetikan bezala jarri, ez dezagula sekulan pentsatu inor baino gehiago edo hobeak diranik, baizik eta beti gure bihotzetik humiltasunez jangoikoarenganako esker ona sortu dadila. Baita ere, humiltasun horrekin beti barkazio eske ongi egiten ez ditugu gauza guztiengatik eta eskerrak emanez ongi egiten ditugunengatik. Eta egin izango gara gure eskaria. Eskatuko dugu gaurkoan bereziki, bere etxeetatik urruti duten guztien alde, harki dezatela senideengan, kristauengan beti harrera ona, eskar ezaiotik jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuak bereziki kontutan izango ditugu, Jose Zestau eta Demetrio Salvarreri, jaunak bere baitan hartu, eta handik gurean egin dezaten eskar ezaiotik jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Senideok egin ezagun otoitz, guztiok batean eliza osoan nabaria jangoikoari eskaintzerakoan. Zure bihotz honean uste ondiago da, etorri gara jauna, gure doaiekin zure aldanera. Egiztu zure graziak garri gaitzala, sakramentu honen sarbitzario Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak hangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu. Jangoikoak guztitu beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu profeta guztieta intzine eta dirazian. Ama Birjinak maitasun samurrez sabelek ikarriak. Juanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela ere erakutsia. Berari eskerko zuzari geran, edu berri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurkera izan eta bere korespetan nahi. Horregatik, aingeru eta goiekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari horatzarre hau, beti eta beti
zuen eta jan guztiok botatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Afalon berdin kalizatik, udarizen eskerrak emanez, bere ikasten eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok botatik, hau bere egonaren kalizatata, itun berrietan etikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizule hau nire horretatik. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biztiaren ondia eta salbamenaren kaliza eskainitzen bizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskartzen duzugu Kristoren gorputzok bakartzan digunon, Espiritu Santuak bat egin genezala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropena joan gure sinegiak. Bereziki Josez Estau eta Demetrio Salvameri. Eta hildako guztiak aditzazu zure aurpegiaren aurretan. Erropizak izkiko arren, guk guztiok betiko bizitzen itxen ezagu. Jangoikoaren anomalia doarusoarekin, San Jose Teresenarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure abizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez etzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko augustiko horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxiaren jarraituz, bitur gabe esan ezagun. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoak albezera, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizibelizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin, eta eskurik eman gabe, eman zure bakea elkarri. Jangoikoaren bintotza, zuretzen duzu. Una hemen jangoikoaren bintotza, una munduko pekatuak entzun duena zorion txuak jaunaren nahiatuak.
dugu zure sakramentua jauna, eman dezaigula indar, gure bizitzako egintza honez beterik, salbatzailearen bidera irteteko, eta beteko zorionaren segile iristeko Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeka zeitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Barkatu ez esan abisua eta Hilda Martínez Barranco eta biak izango den Fierro atxaldeko bostetan, beraz, biak meza izan beharrean zazpitaritan bostetan izango da. Eta gero, seietatik aurrera, nahi durantzako konfesore bat izango da. Hemen, egongo da, se Kristi, pixkat instantziak eta mantzenduz eta konfesore